agur bero bat guztioi. Eskerrik asko entzule zaituzte dalako, berriro ere, eta kasu honetan, screencast honetan, gauza bat erakutsi nahi dizuet, hain zuzen, Juno izeneko gehigarria Firefoxerako erabiliko duguna. Firefox nabigatzailerako gehigarri aparta da Juno, sare sozialak kontrolatu ahal izateko. Beraz, kazetaritza sozial eta parte hartzailean oso interesgarria, YouTube, Twitter, LinkedIn, Flickr, Facebook, MySpace eta beste batzuk kudeatu ahal izateko. Guztiak dira sare sozialak eta Junoren bidez, nabigatzailetik irten gabe kontrolatu ahal izango ditugu gauza guztiak. Gogora dezagun URL honetan dagoela Juno, nahi baduzu ikusi zelakoa den hementxe bertan daukazue, eta Junok hainbat aplikazio eskaintzen dizkigu, Windowserako, Macintoserako eta Linuxerako, baita pendrive batean sartu eiteko den aplikazio bat deskargatu alduzue, hau da aplikazio portablea esaten dena. Eta nabigatzaileetarako, momentuz Firefoxerako eta Google Chromerako baditugu ja gehigarriak. 5 milioi deskarga baino gehiago izan ditu, oso aplikazio interesgarria da, eta soportatzen dituen edo eduki aldituen sare sozialak honako hauek dira. Ikusten duzu asko daudela, aipatu ditugunak, baita FriendFeed eta LinkedIn eta Foursquare. Bueno, behin hori esan eta gero, txerta dezagun aplikazioa gehigarri bezala gure Firefox nabigatzailean. Ja, badaukagu, hause da nirea, Linux Mint zaporean, eta esan bezala Firefoxerako hemen sartzen gara, klik egiten dugu deskargatzeko, esaten diogu allow, beraz permisoa edo baimena ematen diogu Firefoxi kargatzeko gehigarri hau, automatikoki Junotik bertatik, orain instalatzeko esaten diogu, install now, eta bukatzeko instalazio horrekin berriro abiatu behar dugu Firefox. Automatikoki egiten du sistemak, Firefoxek berak, eta horretarako hemen klik egin restart now, inglesez, restart now, eta utzi egingo ditu gauza guztiak, eta segundu batean ikusiko dugu nola Juno aplikazioa daukagun behin nabigatzailea abiatu eta gero, berriro abiatu eta gero. Dagoeneko hasi dira kargatzen gure betile guztiak, egia esan nik asko nituen, kendu behar izan ditut batzuk, baina bueno, ez dago problemarik. Problemak emate dituzenak normalean YouTubekoak eta horrelakoak izaten dira, hemen txebertan ditugu zer guztiak, eta dana kargatzen ari da, baita Juno ere, hemen eskerraldean, hemen txebertan daukagu, hain zuzen Juno aplikazio bezala, gehigarri bezala sartuta Firefoxen, eta orain jakina, esan beharko diogu, zein den gure sare soziala, edo zein txertatu nahi dugun. Gure kasua YouTube erekin egingo dugu, horretarako saioa hasiko dugu, eta ikusten duzuen bezala baimena ematen diogu, eta dagoeneko YouTube badaukagu, horrexegatik agertzen da hemen zikulotxo hau, berdea dena, honek esan nahi du YouTube sartu dugula. Beste bat, aproba egitearen Twitterrekin gauza bera egingo dugu, eskatzen digu erabiltzaile izena, jakina, Palacio nire kasuan, pasahitza ez dizuet esango, baina bai idatziko dut hemen, nahiko luzea da, inore sartzeko eta gogoratzeko, ez da beharrezkoa esatea gogoratzeko, baimendu aplikazioa, baimena ematen diogu eta automatikoki ja bi ditugu. Honen erresa da,
barra hau kendu alizateko edo eskutatzeko beto esan da, klik egiten dugu hemen, honen erraza da, klik egiten dugu, klik, eta automatikoki agertzen da. Eta orain hemen beste kontu berri bat sartu aldugu, gure kasuan beste kontu bat txertatu alda, esate baterako ikasabar, ikus dezazuen posibilitatea dagoela kontu bat baino gehiago, sare soziale bateko kontu bat baino gehiago txertatzea. Eta baimendu aplikazioa, ez gogoratzeko esaten diogu, eta holan ja bi kontu ditugu. Esaten diogu ja amaitu dugula, eta hemen eskumako aldean, bek aldean, hor daukazue Junok daukan gauza on bat, eta da alertena, ez da? Alertak bidali aldizkigu, eta konfiguratu ere bai, konfiguratu aldugu, hain zuzen, alerta hoiek maiztasun batez jasotzeko edo ez jasotzeko. Besterik gabe, ok, esaten diogu, hemen daukazue, esate baterako, ja, hasi dira alerta hoiek sartzen, eta hortxe ditugu, gure idazmailan, eta beste alde batetik, ona hemen, hain zuzen, tweetak eta YouTubeko bideoak ere agertuko dira, gauza guziak eta posibilitatea ba konpartitzeko. Oso interesgarria da gehigarri hau, Juno, eta aukera handiak ematen ditu ondo kontrolatzeko sareak eta kontu batekin baino gehiagorekin, gainera ikusi dugun bezala. Hauxe da dana, Juno ikusi duzue gehigarri bezala Firefoxen. Eskerrik asko zuen arte.